nola lortu? Ez ditut irakurri, izan den, herri honetan, zorionez, egon badaudela ez da, politikaz ulertzen dituzten pertsona. Herri bat ez da hain errez desagertzen. Herri batek eko resistentzia batzutan luze. Engainatu egiten da ez. Baina nik itxaropena daukat, momentu batetan, hori iztezin bakarrik nire hitzen ondorioak, nire aldarenetan, beste mila nuzen ezatu beharko lirateke, herri honek izartukia, ikustia orain arte jarraitu dituen bidea ez diotela inora ematen, ez diotela bere ongizatea garantizatzen edo bermatzen, arlo batetan ere, ez euskara hizkuntza arloan, ez ekonomia arloan, ez osasun arloan, ez demografia arlo guztietan ikusi behar duen, konturatu behar da, espero duen nintintzat, bide horretatik ez dikoala inora. Horretaz konturatzen denean, espero dezagun, egotea gurako politikari trebe batzuk, prest daudenak, herriek onartzen dituenak, eta dakitenak herri honek orainik nire ustez, orainik. Eta hori da egon zalantzarik handina dutena. Noiz arte herri honek jarraituko du herri bat izaten dekolako boterenik, baina ikusten baduen horrein. Ondino momentuan honean dagoela, honean ez da, momentu garaian dagoela, ipinten baditu dekozan errekurso guzti. Estrategia batetan. Eta helburu estrategiko batetan eta baliabide estrategikoak gabatzen baditu, bere askatasuna lortzen. Baina hori noz gertatuko da nola, danon arte, zurean, nirean, danon arte. Eta espero ebai kanpotik batzutan ikusi duen inoiz ditugu nahiten beste faktoren baliabide batzuk, azkenean begi zabaldu gara zuen duten. Batzutan personalki gertatzen zaigu hori ez, eta ni bati baino gehiago entzun diot, bakarrik egiten dut, adibide bezala, ez dago bali asko, ni zelan dugunaz, itxu, orain tozu izan, zure bizitzan inoz hori, nik esan dut, entzun diot asko izan, orain arte zelan izan da posibilean itxu hori ez ikustea, ibilinaz mutil honekin sortziltekin, eta nesko durekin boskorti hitz bat, baina momentu batetan, sinatu egiten da, esartu egiten da, eta konkuratzen da, arroan zeukan hori, ez ala behar pentsatzen zuen, hain gero. Horretaz, momentu batetan, gerta daiteke, nik espero dut, gertatzea. Nik uste dut, percepzio bat, percepzio hori, handia batzen, ikoa da. Eta jenteak gero eta sinesmen gutxian duela klase politiko honetan, ez da? Politikariak deitzen diren hori, horregatik hanbestea egin eta beste laguntza lortzeko apoioa egin gan, eran den ustime, eguneko 25 eta utzi dio botatzea, horren artean bide batzuk nire munduen pentsatzen dutena, eta ez bazela botatzea, pentsatzen dugulako hori beraiek legitimatzea dela, botere espainoa legitimatzea dela, eta ez duguna estetarako balio da. Behar da, astentzioak ez dugu larre gerikuari momentuz, baina dignitatea mantentzeko ere zapaldu egiten duten elementalenak errezena, hori, ez da. Hasi. Hori dute, dignitatea galdu ez duten herri guztien. Egin dute, por ejemplo, Saharan bertan. Da, herri gukaz konparatuta askoz behar ematen du. Mile arroetan txiloagoa eulan. Baina, ez dute onartzen Marruekoseko erregea jarritako hauteskundea autonomia lortzen. Galdetu egiten dute, eta nor botako du hauteskunde horietan? Nor egingo du errolda? Eta Marruekoseko erregea parati horietan bidaltzen ditu, ez dakit, bidali ditu ja, martxa berde eta beste mila erosenina, beste biztan de Saharara, botoa botatzekotan, haien botoa baliko du
bertakoak bezala eta galtzeko arrisku dute. Ona, mehatzen du gaituzten, ez dakit zenbat mila zituztela, ez dute biak momentuz, ez dakilako. Holango gauzak konturatzen garanean, eta konturatu gara. Beste mila lekutan, gauza bereak dute. Akordoraz ni aspaldi, arregura sortu minuta horregatik, gogoratzen az. Frantziak nahi zuen, Kaledonia berria, ez dakit Irlan bat hor Pazifiko toki bat, Espainiatarrari jarraituz, Espainiatarrak askorak utzi dio munduari. Hori ondoa talazen, beste kontenai politikari buruz iritsi oso nara, izin dire, ereduak mundurako. Zena, ezer aldatu gabe, egin dute itxura aldatu dute. Pasatu dire, lehenengo frankismotik, bigarren frankismoa da gerkoa, itxura bakarrik aldatu, ezer ez gehiago, itxura. Eta hori, jentea asko ikasi du munduan zehar, eta imitatu dira. Hori ari dira, eso eta horrekin aldarrikatzen federalismoa, eta hori, demokrazia ditu duten munduko trampa bere, federalismo, ez dugu zer kontra federalismoa, herriek berak nahi dure dure. Federalismoa lehenengo independentzia eskatzen. Independientea garanean, pentsatuko dugu, federazio bat interesatzen zaigu, ala ez. Edo konfederazio bat, edo norekin egin, nola jartzen bada dute federalismo bat, goitik berako izango da, geurko bezalako beste trampa. Gehiago irakurri dut, eta hori bai nalaia, gehiago irakurri dut periodiko bat. Irakurri dut horretaz, zerbait ikusten nuen aurretik, irakurri dut, ez dakit ze talde, Espainiako talde, dedikatzen dara politika aztertzen, ez da partidu politiko ez, persona famosoa, importantea, funtzionario importanteak estatuko bat. Egin dute proiektu bat, Espainian 10 estatu independiente bezala antolatzen. Osea, estatu. Independiente es estatu. Ez dugu ezan independiente. Estatu bat. Egon daitezke, edozein egunetan, hori, harinaz proiektatzen estanak erdoko estanak izango, egun betena sartu hortik dudelatik ikustea Estado independiente de Nafarroa, eta geurko moduan. Hori aldarrikatzen zuten personak egiten dut, eta esan bat, izena eta dena gogoratzen zuen, eta jadura eta da, onartzen ari zena, eta lanean ari zena, horrek Espainiatar guzti horrek botatzera ona bidantzeko, persona berbera zen, hori aldarrikatzen duena 10 estatu engainea. Dire territorio administratiboki batzuk antolatu, estatu izena eman, eta pinten dute goitu nahi duena, eta guk jarraitzen dugu, lehen bezala. Ze legeak eta hitzak ez daukate balio. Edukiak dauka balio. Eta gu Euskaldunak hitzan larregi sinestu dugu, sinestu izan dugu. Aspaldi esatu zuten Euskaldunen hitza, Euskaldunen hitza, ez dakit noz ezin duzan, hitzak ez dute, hitz batek esan nahi ezberdin asko du. Autonomia hitzak, esan nahi bat buena, eta beste esan nahi bat nik emango niona egal, eta mazortza. Gobiernu hitzak, guteko egun hori, Gasteizen, edo zuek hemen dezenteko zuena Nafarroan, ez da horretu bat. Hori da, itxura, antzertu modiko bat. Parlamentoa ez da parlamentoa, horregatik hitzak esan nahi ez. Eta nok ematen dio hitz bakoitzari bere esan nahi berezia momentu baterako eta garai baterako. Palo bat dira. Zuk badegozu violentziaren monopolioa, antolatu zen ezake urraldean egin duzun, horrek bakarrik esan nahi izango du, zuk nahi duzu. Hori aspaldi diskurri zuen Lewis Carroll idazleak, ez da, Aliziari esan nahi izan zionen, Alizia galdetzen dio, junti-duntiari,
zu bai, nola esan daiteke hitz batek esan nahi desberdinak edukitzea, zu zara, neska, zu zara oso. Importantea da, no? Barkan, bastoria. Ara, bai, parkatu. Justuki. Baliabideek mota desberdinetakoak aipatu dituzu. Horietako batek porrot egin duela gutxi. Siniste aldezu estatua lortzeko indarkeri beharra izango den edo ez? Indarkeria? Violentzia beharrezkoa da. Violentzia mota askotan. Eta nik violentziarik gabeko estatu propio bat ukitea ez dut sinisten. Ez da bat ere munduan hori gabe lortua izan dira. Bataz. Osea, hori onartu. Ara, klaro, zuk erabili behar duzu, zuri komeni zaizun indarkeri mota eta violentzia, zuri komeni zaizunean, eta arerioa ikusten duzun arloetan bera aurra dela eta zu potentu. Eta ez bera potentea da arloetan eta zu lebila zara arloetan, eta denboreak bebaidako garrantzia, noiz, jakin dela batzutan itxoiten, defensiba da estrategiaren barruan ofensiba bezain importante. Davidek Goliateri irabazizion onda erabiltzuelako, Biblia irakurta badeko zuen, zuzan Davidek irabazizion Goliateri, ez da, Zoen, gorpuntzaren kontra finikoa zan, da bestia zan gigantea egitea izan digun ez da, hori da politikariaren indarkeria. Bai, esan dira. Ez du baino lehenago zauren bat. Bai, eta parkatu nik itzibar egiten. Parkatu nik izango dizut, baldera erdera, askotan itzaldi hauek oso teknikoak dira, eta ez dut oso ongi menperatzen. Nik uste dut, sería para mí muy importante que explicaras o preguntarte a ti, para que todos viéramos la contradicción que existe actualmente, que es la clara contradicción que siempre nos han dicho que se necesitaba tantos votos para poder decidir, para poder hacer no sé cuánto, cuando Ibarretxe presentó aquello tenía 39 votos, fue a Madrid con 39 votos. Tenemos ahora 75, hoy casi el 75%. Entonces, ¿qué contradicción cuando todo sigue igual? ¿Para qué? Cuando lógicamente tenían que decir unilateralmente la independencia, si verdaderamente son independentistas, unilateralmente la independencia, que eso no va a existir. Porque aunque ocurriera, ¿qué pasa con Navarra? ¿Y qué pasa con Iparralde? La cuestión es la siguiente, de modo de ver. Tú antes has hablado que hay que sentir el ser. Y a veces los intereses políticos hacen que, digamos, no dar el paso que hay que dar por miedo a algo o por no perder algo. No sé. Poder, lo que sea, no sé. Lo que te da. La cuestión es la siguiente. ¿Qué esperamos los vascos? Si Euskal Herria ya es, tenemos casi el 75% de los votos. Es que es una contradicción. Es decir, otros 20 años. ¿Cuándo? Artur Mas no va a sacar el 75%, ni con mucho. Pues esto es. Venga, suerte, euskeraz. Bueno, hori baldi da nik estaz, transizioa gertatu zenean, horrega taldea sortu zen, ikusten genuenako aukeratutako bideak ez dutela inora eraman, inora. Eta hemendeko aztestuak, 75 urtean egindakoak, nola kritikatzen den PNV-ren politikoa, non erabiltzen den bitorreo electoral, consultas, conversaciones parlamentarias, ezer ekartzeko. Kritikatzen da bai iruta bostean bertan, kritikatzen da horrok armatua, eta ni gogoratzen naz, orduan, importantia ziren batzukin nola egon nintzen, ez zidaten kasurik ere egiten, esatea gaitik, horti ezua sinora, baina ezait etorri orduko bat ere esaten zu arrazoi okitzen duen, gaitea, ez? Oin beraiek arrazoi, beti arrazoi. Ze hori, karo, hori dela gainera fascismoaren ezaugarri bat, iraganak eta
orainak ez dauke dioz garrantzirik etorkizuna. Besteak, zer, esperientzian ez dara narretzen, eta klar, hori esperientzia. Orduen, hola da, botoak jartzen ditu, eta hauteskundeak jartzen dira normalean, indarran dagoenak bere botere hori mantentzen. Beti, horretarako dira hauteskundeak. Benetako hauteskundeak bai, horretarako dira, noski. Esplikatzea, uste hori lukeko duten. Herri demokratiko batek ere, hauteskundeak jartzen baditu, da bere boteria demokratikoa mantentzeko. Eta horren hauteskunde horrek izango dire demokratikoak, eta ni oso joango nintzateke hauteskundeetara nahi behar, zer demokrata sentitzen da izan horretan. Baina horrek suposatzen du, guteko gure independentzia, dekogula gure gobiernoa, gure gobiernoak dizela gure ordezkariak, ez da guk aukeratuak, hobeto txartxoa, idealik ez pintatu nahi. Bera izan dute noz izan duten hauteskundeak, zer botatu behar dugu, nor botatu behar duen, hori guk orduan zingoa demokrata. Nik antolatzen badut orduen ere, estatuak eta gobernuak gero legeak eta betearazi ingo gaitu, ez da, betearazi, noski, bete behar dire, baina neu jarritakoak izango dira eta bali hori dute. Eta beste botereak ere, demokratikoak erdinak ere hauteskundeak jartzen dituzte, beraien mantentzeko botereak. Jentea integratzeko, jenteari sinestarazteko libre dela horregoan, ez da nahi, baina ez da, horrek ez dute ezer fogatzen zen. Lenine perak, eta epatzen dut eskara batzalantzeko izin da osingo dutuak, esaten zuen, lehenengo baldintza, hauteskunde batzuk demokratikoak esateko, lehen baldintza, hori berak esan zuen, da atzerritan ejerzitua, hortik kanpora joan. Osea, urten behar, bestela ez dira, libre izan, baldintza bat, baldintza gehiago. Egon behar da, komunikabidetako, botere okin duzu, mila geuz ez da. Bestela ez dira zure hauteskundeak eta horrek ez dute jamari. Ara, sinestarazten badituzue hori horrela dela, eta hemen lortu dute, eta horretarako izin dire oso aproposak hemen dauden partide politikoak, eta bere izenak eta bat. Nafarroan bertan gertatzen dena, hemen, Nafarroa, dano gara Nafarra, Nafarra garaian gertatzen dena da, ez da PP eta PSOE bakarrik. PSOE berak ere Nafarra zena. Daroa, ez da? SN ez da ditzen? Ez da ditzen Partio Socialista Obrero Español. Navarra. Eta bestiak da UPN, Unión Pueblo Navarra. Zemen, beste Euskal Herri guztien abertzale asko daude, Nafarta asko. Espanukete izen hori gara mango, elukete igual jentea aina errez gainetuko. Eta gure erkidegoan, hitza edo egizaz, berdin da, Partido Nacionalista Baso. Euskadi eta ez dakizer, osea, engainaten gaituzte, pentsatzen digulako, historian zeharroan gertatu digulako, imperialismoaren kolaboratzailea gure ordezkariak digena. Eta direla imperialismoaren haren. Eta horretaz, eta horren bastakit, arba hori eta zuri erantzuten da, horretaz espagara konturatzen, begiek espadugu zabaltzen, gureak ez dakit zenbet irango duen, egin espagara gai horretaz konturatzen. Eta ez da. Beti, ni euse batekin nagusen. Darogun bidetatik, berdin zait bat azimestea, ofizialak diren bideak, periodiko eta lagatzen diren bide horretatik, danetatik ez guaz inora. Sinestu esazuen, ze hori ere basikara modu duzu, urte batzuk, ere basiko duzu, espada besterik. Ara, espadara gai beste geuse bat, asmatzen, geuse berri bat egiten, estrategia berri bat, estadu bat egiten, bere ikitzen, gurean, beste estatuari aurre egin diona, ara, hori herri egin. Herri gabe, ezin du inok egin. Ez da klase politikori, naiz eta oso diseinatzaile izan eta teoriko ona izan, hori lortu egin. Baina herrie noraino dau usteltzen, edo noraino bakarrik dau engainatuta eta egun batean berriro nahiztu.
Ez da izaten erreza, ze sorpresa asko goten dira honetan. Esan? Arenturetako, horregako gatazka, garai hartako borroka armatua da zen? Bai. Borroka armatua zen, Euskaldunak bere defensan egin zutena. Ados daude borroka armatuarekin. Bai, noski. Baina nik izan dut, ez dut esan ezer borroka armatuaren kontra printzipio dan hori, ondo da, esan duzuna, zoan niri esplikatzeko aukera baten dezu. Nik printzipio zesteko. Problema da, estrategia bat, da garai batetakoa, eta kontestu batetan barruan antolatu. Nik nuke esan horregako, oso karlistan garaiko beko, posible izango zen armaren bitartez, lortzea ukingo bagedun estrategia. Zertarako joaten ziren herrietako gazte guztiek borrokara, bigarren karlistan eta bar, ezta, neurri batean, egizaziokan boterea, beraien foruak edo beraien askatasuna defendatzera. Nola pentsatzen zuten defendatzea beraien askatasuna eta beraien forua? Pentsatzen zuten Espainiako erregea alda. Geurko esan dudan arazo berbean. Pentsatzen zuen arazoa dela Espainia estatu barruan ematen den erakunde baten. Errege baten ordez beste errege bat izango da zen. Fernando ezen beharrean Carlos Isidro edo ez dakitela zen. Izango bazan, dana aldatuta egongo zen. Hori bakarrik behar zen. Eta erregeak zuen, jokatzen berak, zuela da Espainiako, eta Nafarra Espainia barruen jarraitzea. Eta azkenean gure orduko gazteek ere, bere odora eta dan eman zuten, borroka armatu batetan, igual ukundu bazuten estrategion bat, zeharik borroka zuten, eta nahiko ondu, trebea ziren, nien espezialista baina Zumalakarregiren mutilakor amezkoatatik borroka asko irabazi zituzten, eta oso importanteak, eta bintzuten ejerrute espainola nahiko, baina hori pentsatuta, azkenean, eta gero beste fallo bat bintzutena, da zurertzea, eta hitza eta fiatzea. Bergaran, lehenengo eskatu zioten bere armak entregatzea, eta bigarren beren foruak mantenduko ziren. Baina, zer bali dute legeak espatarik gabe, ezertxoen. Handik hile batzutara, foruak desagertu ziren. Zegoen, harik defendatzeko espatarik, inolako arriskurik, beste borroka. Beraz, borroka armatuaren kontazteko ez zerbait. Borroka armatua irebazteko behar zu, galtzeko esto zu planteatuko. Esplikatzen ez? Hori, nola? Jo, errez ez. A ber, parkatu, oso interesantea zonda. Hori praktikak frogatzen. Praktikak frogatzen. Ara, norbait izin bada gai. Hori, logika asko zatu zen beti, ez da, logika asko zatu zen. Ematen ari da zen argumentua, ez da logika utza. Ez logika utzak politikaren ez du gai, ez da. Ez du gai. Norbaitek ze hori ditzen da argumento por la autoridad. Batzuk zen duena, hori egia da ze Einsteinek esan du. Noski, nik bada arazo problema fisiko bat, erreza bengo diot, kasu Einsteini beste bateri baino, nahiko logikoa da nik Einstein sinistea. Sinisten behar dioz ez dut enaz gai ulertzeko berak. Ez adin duen guztia, ulertzen. Hemen frogatua izan bat, orain 40 urte esan zuten, borroka armatua planteatu da gaun moduan. Ez duela inola eramaten. Eta beste transizio garaian, esan bazuen, horrek ez digula inola eramaten. Gure herriaren integrazioa baino. Ez genioke egingo kasua, probegiago ez genioke egin behar, beti beraien dinotena porrot bat, beste porro baten atzean, eta duño berak beraiek arrazoia. Argumento horrepadu pisu praktiko da. Norbaitek esaten badu horrela
horrela izan dela, irakurtzen da. 1975 martxoak 22. zenbakia Landeia aldizka. Landeia, ela ditzen ziren batzuen aldizka. Euskal langile, gaur existitzen da, eta entzun da. 1975, STV rechaza toda acción improvisada o falta de realismo que supone indefectiblemente malgaste de energías, distracción de nuestros verdaderos objetivos y facilidades, en definitiva, para la acción represiva del poder. Errastasuna emotea botereari gure kontra egiten. Zenbat errastasuna eman dugu. Zenbat errastasuna. Osea, atxakia bezala erabili dute gure ekintza armatu gisa joan. Atxaki bezala, beraiek errepresio ikeragarria egiteko. Hori esan da dago. Mila batzen dut egin horretazten. Gehi. Ondino esan zenetik, bai, eske hori ez da igual indarren kontra zegoen edo STV. Nuestra organización, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza. Desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza. Repudia por esto mismo, indarra kontutan hartzen duelako, horregatik argudiatzen du. Repudia todo intento de implantar entre ellos, entre las clases populares vascas, implantar los pequeños grupos y acciones llamados terroristas, llamados seguretzako terrorismo badaki gudun dagoen, berak ez dio egiten terrorismoa beste batzuk ditzen. Repudia todo intento de implantar entre ellos los pequeños grupos y acciones llamados terroristas. Estas actividades, ineficaces, contraproducentes e inadecuadas a las condiciones de lucha de las masas populares, contraproducentes, son inconciliables con la madurez de la conciencia popular. Beste testu askoikare. Hori idazteko gai izan dena, ez luke mereziduko nordan jakitea. Hori esan duena, geur beraien arteko etanak onartzen badute ez diola inora eraman. Ez dugula atxakiak eman baino imperialismoari beren errepresioa erabiltzeko. Atxakiak eskuetan, eskaini dizken. Segarera. Eta hau da doktrina nahiko normala politikaren artean. Indarra erabiltute masa erabilia. Masa. Ez individuo eta ez talde txikitzuak, mota batetakoa zenbestekoa, zela da diskutitzea garaibakotxean armatua nolakoa esan behar duen zen motatakoa, baina indarkeria erabilia da, erabilia, derrigorrez, violentzia. Horretako gatazkarekin ze irabazi dugu? Zer bez? Zuzuk uste duzu irabazi dugula? Irabazi dugula? Horreagako gatazka. Horreagako gatazkarekin. Gatazka, pentsatzen egin. Azken, eta marurtetan gatazka ditzen duen horrein. Gatazkako, horreagako gatazkarekin irabazi genuen, handik gitxira Nafartar guztiek estatu bat osatzea. Izintzala aitzindarik hasi neurrian batean Europan, munduan. Eta geur oraindik beraiek esker hemen gutea, euskaraz egitea. Itxaropena handino izatea etorkizunean handiagoa edo txikiagoa, hasta que zerbait, guztio. Espazuten borroka egingo gure arbaso guztien, ez genuen ezer lortu. Edo zuk uste duzu gu atzo jaioak errode. Gu gaude hemen, gure horretik beste bat asko izan direlako, horregako moduko borrokak egin dituztelako, eta beste borroka mota asko egin dituztelako. Baina askotan, arrakasta izin behar zuen egin diren eta eman den, egin diren sakrifizioaren, eta eman den odolaren, eta eman den izerdiaren parekoa lortu duguna. Egin dugu alegin handi eta emaitza oso gutxi.
Baina noski lortu dugula, historia guztiak egite gara dugu, gu historia zein dugu, atzo baztutu, gu gara izan garenaren ondorio. Hori gara. Eta inkluso gara ondorioa neurri batean, beste galtzaileak era diren horren ondorioa neurri batean, neurri batean. Bai, esan. Orduan, aldera ezatzen. A ver, zure borroka edo izan behar da horragaren taldearen kontra, ez? Zeren horragaren taldea dago Espainiako legeen gurpiletan, politikaren gurpiletan, ez? Bai, ulertzen dizut, ena baten, sentitzen dut, Karo, oso erreza da, politika da oso zaila, hori eurret esaten dizu, oso zaila. Politika da, zientzia. Zientzia izatez aparte, da arte. Izan deteke bat, politikari zientifiko bat, politikaz asko jakin, eta falta zailo behar bada, sudurrean dagoen inteligentzia modu dago, ez da? Usaintzea, noiz lan momentu egokiak gauzek egiteko ala ez. Bai ez, zuk egiten oso errez. Nik ez dut izan momentu batetan ere, legalitatea ez dara aprobetsatu dira. Momentu batetan, zuk asmatzen dira, zuk egiten manauzuni, zuk urre duzun muñekoa, hor botatzeko, oso erreza, ez zaizu zingu erreza. Nik urte asko dara matenetan. Urte asko. Bai, orduen, nik esango ban, ilegalitate utzean egin behar dela lana, orduen arrazoi dugu gazen duen, hori zuk asmatu duzun duzula, nik paseo betxatik durutik, momentu batetan duz. Osea, ez izu, pentsen, hain erreza esango zaizula, orango, iruzur bat, eta truko batetan harrapatzen. Ja, arrakasta gutxi, herriak arrakasterik ez duela kurbi. Baina, horretan, zarroaz, zegoetan zuen zarroaz. Eta politikara dadikatu izanaz, konturatu nintzenean eta oso gazte konturatu nintzen, nire destinoa politikara lotuta dagoela. Orain, otezu. Eta nire destinoa, nire herriaren destinoa oso lotuta dagoela. Eta bakarrik izan duna zela aske, nire herria aske dugu. Eta horaz, urte asko eman ditut horretaz, eta esperientzia gara. Niri gustatuko litzaidak gauza bat esatea, ez malen nagoela, horretan esan duen bezala, bezik eta zuen arteko bat izalako, Zuk diozu etarena, eta beste, nik etari ez dut leporatzen violentoa izatea, leporatzen diot, ez zindela izan, Espainia menderatzeko beharko luken bezain violentoa. Horrezu gukik duzu nola zein bataia jorratzen duzun arikarekin, boxeatzen ebat otortzen bali bazaizu, retatzera ez dara berarekin ring horretara jongo, segur akabako iruztetu. Horrezu retatu da dira duzu indartzen gozaren tokian. Eta borroka honek ekarri izteko bila askutuen mundu bat zer euskal duen, enaiz beste biktima ezari, bai? Eta gainera, horren arma duzen dituztenean, gainera esaten dugu, pentsa zenbat gau dugu, gu horretu gara violento moduan, eta gainera, ari garrien legitimatzen, imperialismoa eta esaten ari gatzaizkie horreia honak izango garela, eta ari ez duela erabiliko. Hori ez da esaten duten. Osea, ez du ez dira gazi, eta ez da ez du da violentzia erabiliko politikan. Bakarrik erabiliko dugu konsensua zaitzen. Osea, horrela gara. Eta gero, beste gauzatik, batzutan, Josebaren moduko eskatzen zaila esatea, zein da bidea horretan? Eta nik, akitzen dago osko horretzen, Joseba, tamarez, Joseba, ideologia hori dutenek ez dute berenik gaitasunik hori aurrera eman izateko, eta benetan gaitasuna dutena, herriaren konfiantza dutena, hori ez dute zer lortu, eta ez zain konturik eskatzen. Oso nahi. Horrek, niri, kriston nahi dura sortzen dik. Guri beti eskatzen, bidea zein da, hau badu bidea, erakunde nazionala sortu, erresistitu, ez kolaboratu, hori nahiko bidea da. Eta gaizki egiten dugunari utzi egiteari, alkoholika bat dimazara, utzera duen zuen atzera, hori dugu, eta bero ikusiko guzera egin.
Bai, oso ondo aitatu duzu, ez? Talde honi kontuak eskatu beharko litzaizkioke herriaren gobernantza inu sartzen badu, edo herriaren konfidantza zuk esan, azkenean gauza bera, orduan, noski, bai, baina orain zer demontretara dator olakorik egizan, bai, oso ondo esan hame. Bidea hori planteatu da, kolaboratzea guzti eta gure erakunde propioak sortu edo erraktibatu. Eta nik uste hori politikari gutxi esaten dutela, guk esaten dugu, bidea hori da. Kolaboratzea gutxi, ze borrokatzen baina kolaboratzen ari gara, eta beste bide bat dugu. Besterik edo gara, edo? Galdera, komentario? Galdera bai, oso da. Gaur egun, eredutzat hartzen die Eskozia eta Quebec, ezta? Bere gatazka nazionalean, ez? Eta independentzia bidean edo. Eta horiek erabiltzen nahi die autodeterminazio eskubide aurreko erreferendum. Nozbait irabazleatatzeko itxaropenak. Hemen ere bai erabakitzeko eskubidean eta bai autodeterminazio eskubidea gauzatzekoan, gehienak kalean esaten du aurretik erreferendum behar da eta gehiengo bat lortu behar da. Eta beste batzuk esaten dute aldiz, herri honi dagokiola, inungo erreferendumik gabe, dagokiolako berez independentzia. Konbenigarria izan edo ez aurretik erreferendum bat egitea edo, printzipio hori horren zergatia esplikatuko zenuke pixkat. Zergatikan dan independentzia edozein erreferenduman aurrekoa. Eta batez ere, adibidez Saharan, zuk aipatu zuen, ez dute onartzen erreferendumik. Baina gehien erabiltzen dien bi ereduetan, Eskozia eta Quebecen, itxuraz onartzen dute joko horretan sartzea. Zergatik, hemen mantendu behar da, horren guztiz kontrako printzipio bat da, ez da inungo aurreko erreferendumik egin behar, independentziara egisteko. Autodeterminazioa zintaten. Ez da eskubide bat, herri batek existitzearekin bakarrik duen, berezkoa. Berezkoa dagokio. Ez da eskubide bat onarko izan behar egoera nonbaiten, ez da bez geroko utzi daiteken geruze bat, da existidu eta autodeterminatzeko eskubide hori geruze berbera. Horregatik ez da referendum baten pean, ez ere pean, zer duen egitzateko autodeterminazioa izan. Zerbait beste zerbait ekontratu litzateke hori edozegoetan hemen Quebeceko eta zerbait esatean egia beraiek ere ez dute onartzen, ez da Betu, Kanadako auzitegi gorenari referenduma egin aurretik edo konsulta bat egin zitzaion, zer uste duen horretaz, ezta? Eta hau erantzun zuen, erderaz, el argumento de que la Constitución puede ser superada legítimamente por un voto mayoritario en un referéndum provincial es superficialmente persuasivo, sobre todo porque apela a uno de los principios subyacentes a la propia Constitución, el de la democracia y el autogobierno, es decir, el de la soberanía popular. Sin embargo, un análisis más detenido revela que este argumento no está bien fundado, porque malinterpreta la esencia de una democracia constitucional. Los canadienses nunca hemos aceptado que el nuestro
es un simple sistema de regla mayoritaria, sino que es mucho más rico. Kanadako dute. Es que demokrazia zer da? Demokrazia da herri baten gobernua. Eta ez da demokrazia hori herririk ez dago tartean. Herri hori lehenengo bezala herria, eta gero autogobernu. Orduan lehenengo bezala herri bat non dagoen jakitea. Baina, orduen historian zehar, demokrazia gobierno del pueblo, por el pueblo y para el pueblo eta gero zuen beste. Baina, orduen jakin duzu lehenengo galdera. Baina, zer da, herri singular bat, el gobierno del pueblo esan denean, territorio batekin, eta jente multzo bat, erpatzen da, ez mundu oso bat, ez da mundu oso, universal. Orduen, hori definitu beharko litzateke erduen. Hori gara, maila ez politikoan, baizik eta juridikoan. Nik esan dut, politika ez da zuzen. Juridikoan. Non da herri bat, eta orduen, borondate onarekin, beti politika beste geuse batekin nahaztu izan duten inosuak, saiatu dira herri bat definitzen. Pentsatuz, definitu eskero herri bat zer dan, eritzetek daia problemarik izango. Problema datozela ez dalako definitzen. Eta esan dire, herri bat da, hizkuntza bat, diferente bat daukana. Baina, enseguida torri dira estatu, ze horren pentsa zen nula, Suizan, egongo lehetekela, eta beste leku batzutan. Beste batzuk, erlijio mota bat dagoena, ez dakin hon daude musulmanak eta kristauak, eta alemanen katolikoak eta protestantiak. Eta ezaugarri batek ere ez du balio izan hori, konflikto hori soluzionatu ezina delako, ze politikan definizioak ematen ditu esan duguren nahi duenak eta nahi dituen bezala. Eta imposible da akordio batetara ez. Un libru bat, ingles batek idatzetakoa aspaldi ez da dinona, konzeptu politiko guztiet direla kontestable, erderaz, erantzungarriak, ez da gara nioak. Ez zuen idatzi behar libroa zen garri dago, ez da, bakutxantzako, zer da nerri, bakutxan definitzen dugu. Orduen, nola daki herri bat dagoela? Berak, esaten duenean ni hemen. Eta hori esaten duen momentutan, orduen autodeterminatzen. Ze existitzen da autodeterminatzea gauzen behar. Hemenan, eta presnago, defendatzeko nire independentzia. Autodeterminazio eskubidea independentzia bezalakoa da, eta ez da indilizka inolako beste printzipio baten gara. Ez da lehen printzipio. Horti datoz gero beste eskubide guzti. Hori lortzen danean beste eskubide guztieteko zentzuriz edo bermatuta eta herriaren horren eskubideko. Baina, ez da deribatzen beste, beren gainetik dagoen beste ezer. Munduen zer dauz esan dugu lehenetan, herriak eta batoka. Hori da mundu. Eta holango herri batetan, holango herri batotzean sortu izan da demokrazia, historia ez. La demokrazia ez da ideia da, ez da definizioa, da historian zehar leku batzutan sortu izan den sistema politiko konkreto eta ikusten dan bat, hori da. Eta nortzuk izan dire demokrazia sortu dutena? Violentziaren bidez, independentzia bermatu, lortu eta bermatu izan dutena. Pasak, zer indute gero horrik? Horrik gero bere nagusitasuna eta imperialismoa garantizatzeko, egin dutena da, ze edozein giza ez dakit nola esan, edozein egiturak, dekoz esplikatzeko biera. Bata da genetikoa, eta beste batzuk da estrukturala edo forma. Genesian nola sortu izan dira, nola sortu izan dira. Eta danak sortu izan dira, dauden guztiek, ezak sortuko direnik horti sortuko dira. Espadu milagrorik edo baten batek asmatzen espadu violentziari gabeko politikarik, orain arte ez du bineko asmatu, eta ez dut uste asmatuko duenik. Euskal politikari batzak asmatzen dute. Horretan dire hori asmatzen, violentziari gabeko politika. Sortu dute, bai gero zaiten dute, hori alde batera utzi. Eta fijatu bakarrik prozedimentuetan, demokrazia horren prozedimentuetan. Eta orduen espali egiten dute, zeran,
beraiek lortu esan duten demokrazia bere garaian, dago estatu nazio. Hori ez dute inoz agertzen. Bai hori da, edozein egitura demokratiko zein ez demokratiko edozein estatua, lehenengo dagoen gauza, beren existentzia. Hori, violentziaren bitartez lortu esan da, eta gaur egun da estatu nazioa. Eta estatu nazioa da, edozein definizio, demokraziari buruzko definizioetan estaltzen dela. Estana adierazten. Isilean mantendu nahi izaten duten. Eta irakurriko duzu libruak, suposatu beste hizkuntza batzutan bai, baina inglesez, erderaz, euskara estatika da. Non danetan, persona famatuak, mundu akademikoan, beraien definizioa demokrazioarena erabiltzen dena paradigma bezala, modelo bezala, non ez da inoz sartzen demokrazia baterako herri baten existentzia, estatu bat, nazio bat, independentzia, dala beharrezko baldintza da. Guztiz beharrezko. Hori gabe, ez da. Bai, beraiek hori alde bat eratzeko. Esplikatzen dute demokrazia principio de mayoría, boteren sailkapena, ejecutibo, nahi dozun bezala, eta prozedimientuak aldatzeko politika bat, edo politika erabat eiteko polizia, zen da inglesez ez politika, zera beste bat, erabaki bat hartzeko zaborrari buruz, esplikatzen dute demokrazia hori baritzen zen, baina estaltzen dute demokraziaren oinarrian dagoen lehenengo eta baldintzarik importantea da estatu nazioa. Hori utzetu dute alde batera. Baina demokrazia eskatzen du lehenengo nazio estatu bat izan. Bestela da, geuse formal bat, geuse balio gabeko bat, eta defendatzen dena konbeni zailerako beren estatu nazioa ondo oinarrituta daukatenei, eta horregetik. Eta gero, ganera, esaten dute, nazio, estatu nazioa dala arriskutza. Geusek ero ez dira gertatzen beraiek nahiko dukeen bezala. Horren idearen arabera, demokraziako lanpuzunatu, gertatzen direna da, nazioak erreberatuten direla, dauzela gerrak, eta ez daudela prest onartzeko Euskal Herria onartzen ari dan bezala demokraziatik, eta beraiek deitzen duten estado demokratiko horren barruan lortu etekera. Estado demokratiko horreketeko historia bat, deko genesis bat, eta dau jarrita violentzia horren arabera antolatuta eta organizatuta. Eta gero pentsatzen da demokrazia, itxurasko formal bat, angelikal bat, non dana lortu deteken, ez dakit esplikatu bat. Ez da, erreza bez, behar da bertzeko eta gitxia hori bi ordu mental. Baina hori oso importantea da, eta demokraziaren definizio guztiak akatz hori daukaten, ez dutela onartzen demokrazia horren, eta demokrazia paretez esarte betin den dut, gehienak zire demokraziak, eta imperialistak diren neurrian, eta ganera estaltzen dutenean gutxiago zeusagit estaltzen dute, baldintza lehenengo demokrazia egoteko da herri baten existentzia. Gaur herri hori da, estatu nazioa. Eta horren independentzia da baldintza fundamental. Sentitzen dut, baina gaur dugu, beratzen dira, eta,